Oain bai, egun ondanoi, ni Miren Ojanguren naiz, administrazio eta finantzetako irakaslea naiz, eta ate irikien jardunaldi honen helburue izango litzekeena da ziklo honen zereginek eta nola egiten ditugun gauzak azaltzea. Vale? Oraintxe esan deten bezala, edozein zalantza mesedez txatetik gauzatu zazue, galdera horiek jasotzen jungo gea eta bukaeran erantzun emango dieguta. Vale? Mila esker aldez aurretik bertan izateagatik. Bueno, administrazio eta finantzetako zikloa azaltzen hasi aurretik, hemen ikusten dituzuen bezala, daukezue informazio orokor bat ziklo hontan ze helburu jarraitzen ditugun, ze konpetentzi garatu nahi ditugun, lehenengo mailan eta bigarren mailan ze ikasgai ditugu, zenbat ordukin eta abar. Vale? Gure helburue ez da gaurko ate irikien jardunaldi hontan azalpen guzti hori ematea. Baizik eta zehatzago da guk nola egiten dugun eta zer bilatu nahi dugun azaltzea. Vale? Pentsatzen dut, orain dela denbora bat ja notizitan eta entzun daukiko zenutela, baina hezkuntza metodologi berrien biladoa eta proiektutan oinarritutako hezkuntza baten alde dijo, ezta? Gu ere hortik hangoatz, bai? Orduan, horrekatik gaurko hitzaldi hau hortik bideratuko nahiko nuke. Guk ere nola lantzen ditugun gure konpetentzi guztiok, bai? Batez ere oinarrituko naiz, bigarren mailan ematen ditugun edo aurrera eramaten ditugun erronketan, nik uste dut horrek garbi uzten dolako zein dan ziklo honen edo perfil honen zeregine, baina ezin gaitezke ahaztu, lehenengo mailan saiatzen geana da, bigarren maila horietan praktikotasun horretara jun aurretik, ezagupen tekniko horiek edo kontzeptu horiek barneratzen. Vale? Beraz, esan bezala, edozein informazio behar baldin badezute, lehen ikusi dezuten bezala Goierri Eskolako web orrialden sartu ezkeo, aurkitu dezakezue horren informazioa. Bueno, eta orain, bai hasteko garaien, gure ikasleek proiektutan oinarritutako heziketa baten gaude, eta hemen abiapuntu eman nahi nion hitzaldi honi ikasle horiek egindako proiektu batekin. Nik uste dut garbi ikus daitekeela zer dan bilatzen duguna eta perfil honekin. Gure enpresa jasotzen dituen proiektuak aztertzen ditugu, beraien bideragarritasun ekonomikoa analizatuz. Horretarako, merkatu azterketa egiten dugu, konpetentzia estrategiak, finantzaketa eta abar. Ikerketa hauetatik barria saltzeko merkatu kuota ikuskatzen dugu. Tailerretik material eske etorri dira BZK-ko harrerara. Erosketa sailak behar ditugun materialak eskuratzen ditu. Hemen garraioa kudeatzen da, bai erosketa sailekoa baita salmentakoa ere.
Era berean, estokaren kontrola eramaten da. Bezero eta hornitzaileen fakturak kontabilizatzen dira, eta baita enpresako bestelako gastuak ere. Saio honek, enpresako egoera ekonomikoaren berri ematen digu. Ordainketak eta kobraketak egiteaz arduratzen da sail hau. Erosketak, salmentak, nominak... Bi sail hauek enpresaren kanpo irudi eta gestioaz arduratzen dira. Marketing sailak gure kataloga prestatzen du, ondoren peken gure parria saltzeko. Internazional saila bezero eta hornitzaile atzerritarrekin harremanak kudeatzeaz arduratzen da. Bezeroak guri eginiko eskaerak kudeatzen ditu, bere albaran zein faktura prestatuz. Langileak kontratatzeaz arduratzen da, eta hauen kontratu eta nomina kudeatzen ditu beste zenbait funtzioez gain. Behin parrilla fabrikatzeko materiala gure almazenera iritsita, Beken saldu behar dugun parrilla diseinatuko da, ondoren fabrikatzeko. Aziz izeneko mutil bat ezagutu zuen. Jaiotik ezindua eta hankak zuzen jarri ditzake, baina ezin du pausurik eman. Horren ondorioz, makurtuta eta eskuez lagunduta egiten du eta ematen ditu bere pausu txiki horiek. Karrotxo bat ere egin zioten, mugikortasun hori erraztu nahian edo, egurrezkoa, pisutxua eta esku ez eragindakoa, baina egun txiki ari zaio geratzen eta ia puskatu ditu ere gurpil horiek. Eta Kelesensa elkartetik pentsatu zuten proiektu bat abian edo martxan jartzea, Goierri Lanbide Eskolako lagunekin hitz egin zuten. Eta guzti horri buruz hitz egingo dizugu oraintxe bertan, proiektu solidario horren inguruan. Horretarako, Goierriko ikasle administraritza eta finantziako ikasle den Izaskun Mateos hementxe dugu gurekin. Kaixo Izaskun, egunon? Kaixo, egunon. Miriamek 19 urte ditu eta Goierri Eskolako administrazio eta finantzetako zikloa gauzatzen ari da. Azkenaldian, buru belarri dabiltza, Aziz 17 urteko senegaldarrari eskolara joaten lagundu nahian. Nola? Berak kontatuko dugu. Gurekin da Miriam Zabala.
Kaixo Miria. Arratsaldeon. Zitio dugu batea pixkanaka berken lizentzakin laguntzakin, beraiek kamisetak eta poltsazatzen dituzte, nahi deuna zidaku baita poltsatzeko, kamisetak, hileko egutegik saltzen hasi, eta batez ere da donazio eskatu. Badago bizun telefono bat, zenbaki bat nahi dunak edo aldunak egiteko, edo bestela keleuzeizako horrialde, web horrialden badago baita transferentzikiteko kontu korronte bat. Zenbateko taldeak nolari zarete antolatzen hori aurrera ateratzeko? Bai, Goierri eskolako hainbat talde gaude elkarlanean, adibidez diseinukoak, soldadurakoak eta gu finantzetakoak. Beraz, gu gaude orain finantzaketa fase horretan. Bai, printzipio fasera baten hartzen ditugu 3 kurso, elkartuta, diseinuko ikasle batzuk, indutena beste bizileta handbike berri hori diseinatu, hasiera batetik. Bere tubo, barra, rodamentuk eta dena gintzen neurtu eta diseinua bat egin, asistentzako, behar berezi ditu. Diseinua behin egin da guzatzen gea martza proiektu entzal, finantzaketa bat lortzeko, dirua lortzeko, biziketa hori egiteko, gero pasako da soldaurako ikasleen gana, bizikleta hori ekoizteko edo montatzeko edo egiteko. Ikusi ditugu Azizen irudiak, zuek Azizekin hitz egiten duzu edo hitz egin duzue? Bai, hitz egiten dugu, bai. Eta oso eskertuta dago, oso eskertuta dago proiektu horengan. Zen laguntza jasotzeko prest, eta esan dugu, asmoa da, helburua da, martxorako edo, bizikleta hori egina izatea, amaituta, eta gero, bertara, Senegalera bideratzea eta helaraztea. Bueno, hau izan da, aurtengo urten zehar ikasleek egin duten lantxoetako bat, adierazteko administrazio eta finantzetako perfila lortzen duen ikasle batek zertan lan egin dezakeen, ezta? Eta orain, nire egin beharra izango da, bideo hortan ikusi ditugun bi atal nagusi horiek batez ere azaltzea, bai, zuek uler dezazuen, bale? Orduan, bideo hortan oinarrituta, esango nuke batez ere bi atalei buruz hitz egiten dutela, ezta? Alde batetik aipatzen dute enpresa simulatu bat edo enpresa batek garatzen ditu funtzio guzti horiek egiten ditugula, bai, guk horri enpresa simulatua deitzen diogu eta pentsa dezakezuen bezala ez da enpresa erreal bat, bai, naiz eta beraiek hitz bat jarri, BZK izena jarri, ez da enpresa errealak bat, baizik eta enpresa fiktizio bat da. Guk, Goierri eskolak enpresa fiktizio hori daukeun bezalaxe, beste ikastetxe batzuk ere beraien enpresa fiktizio dauzkete. Orduan, horren asmoa zein da, errealidadera gerturatzea, eta enpresa batek errealidaden egingo lituzkeen ekintza guztik garatzea, bai? Horrekatik hemen aurren ikusten dezuten bezala, ezta, enpresa batek azkenen zer da egiten dona? Bueno, kanpotik etortzen zaizkion dei, dokumentu eta abar kudeatu egiten ditu. Gauzak salerosi egiten ditu. Urten zehar gertatzen dien mugimendu guzti horiek jaso egiten ditu. Hor izaskundek esan duen bezala diru behar batzuk sortzen die, eta diru behar horiei ere irtenbidea eman behar zaie, bai? Eta ez hori bakarrik, enpresa baten balin bagaude, nolabait ere langile batzuk kontratatu egin behar ditugu. Langile horiek kontratatu ahal izateko dokumentu batzuk sortu behar ditugu, harremanak mantendu behar ditugu erakunde publikoekin. Orduan, enpresa simulatu honen helburue die hemen ikusten dituzuen edo nik gainetik aipatu dizkizueten funtzio guzti horiek garatzea. Bai, zertarako, etorkizunen lanen hasten dienen, azkenen ezin dezakegu ahaztu 2 urtetan, lan mundura sartzen diela, lanen hasten dienen praktikotasun hori eduki dezaten. Bai? Orduan, orain bai azalduko dizuetena, gutxi gora bera, administrazio eta finantzetan jarraitzen dien konpetentzi nagusiak zeintzuk dien, bai, eta nola garatzen ditugu. Bueno, nik uste dut administrazio eta finantzetan ezin dezakegula esan ez danik salerosketatan oinarritzen, ez da?
Bueno, edozein enpresaren helburu izango da mozkinek maximotzea edo benefiziorik altuenak lortzea. Eta horretarako nolabait ere enpresa bat antolatuta dago. Antolatuta nola era ezberdinetara, baina askotan hemen ikusten dien funtzio hauek ikusi ahalko ditugu. Bai? Orduan, nolabait ere abia puntu bezala markatzearren edozein enpresek harrera bat edukiko do. Bai? Non telefono atenditu beharko don, korreoari erantzun eman beharko dion, harreman zuzena eduki beharko don, bale? Orduan, gure enpresa fiktizio honekin, harreran konkretuki saiatzen gea aspektu guzti hauek lantzen, hau da, komunikazio alor hori lantzen. Hortaz gain, urte beten zehar enpresa baten mugimendu asko gertatzen die. Erosi egiten dutela, saldu egiten dutela, dirua uzten diotela, banku kobratu egiten ditela. Azkenen mugimendu guzti horiek enpresa baten ikuspuntutik ere erregistratu egin behar die. Hori nork egiten da? Kontabilidade saiek. Lehen esan dizuet, saldu egin dugu, baina ez dugu kobratu, edo bai kobratu dugu. Jarraipen hori ere norbaitek eraman beharra dauke aurrera. Orduan, hor dago beste konpetentzietako bat izango litzekeena finantzak eta bideo horiek nola kudeatu ditzakegun erarik errexenen. Mailegu bat eskatuz, bazkide dirue jarriz, eta bar. Eta zer esanik ez, azkenen enpresa baten funtsa produktu edo zerbitzu bat saldu eta erostez dago, ezta? Eta horrek bere ingurun sortuko ditu dokumentazio ezberdinek. Orduan, gure lanetako bat izango da dokumentazio guzti horiek kudeatzea. Bai, nik esango nuke administrazio eta finantzetako zikloaren gaitasunen nagusienak hemen biltzen ditugula. Baina, ziklon ez dugu hau bakarrik ikusten. Baita ere ikusten ditugu beste hainbat funtzio, ez? Hemen ikus dezakezuen bezala. Hau da, gauza bada salerosketarekin erlazionatuta dauden alorrak. Baina, salerosketa horiek burutu ahal izateko langileek behar ditugu, bai? Eta orduan, langile horiei hilabete bukaeran ordaindu egin behar zaie. Langile horien fitxa bete egin behar da lanean sartzeako. Ordainketa horien ondorioz, erakunde publikoekin harremanak mantendu behar dira. Zergatik, ordainketa batzuk burutu behar dielako eta abar. Orduan, alor hori ere lantzen dugu. Zer beste alor landuko genuke? Komunikazioarekin erabat lotuta bezeroenganako arreta hori, ezta? Edo marketinga bezala ezagutzen duguna. Bezeroek zer nahiago duten, zer behar duten, guzti hori aztertu egin beharko da. Zertarako? Guk alditugun produkturik egokienak beraien eskuetan jarri ahal izateko. Horretarako, egin beharko ditugu anuntziok, egin beharko ditugu katalogok, produktu edo zerbitzu horiei prezio batzu finkatu beharko diegu. Orduan, alor hori ere administrazio eta finantzetan lantzen dugu. Eta beste aspektu bat ezin dezakeguna ahaztu da internazional departamentu hori edo atzerriarekin harremanak mantentzen dituen departamentu hori. Zertaz arduratuko da? Hemendik kanpoko bezeroekin eta baita hornitzaileekin ere harremanak mantentzen. Nola? Atzerriko hizkuntza baten eta konkretuki eskolan guk bilatzen duguna da batez ere ingeleraren lantzea. Orduan, hemen azaldu dizkizueten funtzio guzti hauek enpresa simulatuaren bidez saiatzen dira aurrea eramaten, noski ezin dezakegula esan errealitate batetik, fiktizio batetik, baino errealitate horretara gerturatuz. Hortaz gain, entzungo zenuten bideoan, konkretiko Unaiek askotan aipatzen zuen bekea eramango dugun, parrilla beken egingo dugun. Enpresa simulatu hau errealitatera gerturatzen nola saiatzen dan, urtero egiten dugu feria bat. Enpresa simulatuen feria bat, edo enpresa fiktizio hauen feria bat. Non bertan, elkartzen gean, zona norteko, esan dezagun, ikastetxe asko,
Eta feria horren helburua da salerosketa horiek gauzatzea. Ez material zehatzen salerosketa, baino bai material horien salerosketaren ondorioz lortzen dien dokumentazio horien sorrerarako. Bai? Orduan, urtero, konkretuki Bilbora juten gea, Gabon ingurutan izaten da, enpresa simulatu bakoitza bere estanak finkatzen ditu, saldua izateko urte guztien ditugun produktu horiek. Hortaz gain, noski azaldu egin behar da zer dan saltzen duguna, ze produktu ditugun, ze aukera dituzten, ze prezio finkatzen dien, ze deskontu ditugun, ezta? Eta guzti horretara iritsi ahal izateko noski ezinbesteko izango da aldez aurretik lanak oso ondo antolatuta eta koordinatuta edukitzea. Beraz, enpresa simulatu honekin saiatzen geana da aspektu tekniko horietaz, salerosketa horietaz gain, nolabait ere zeharkako dien beste konpetentzi batzuk lortzen. Zein bezala, komunikazioa bezala, edo talde lana izan litekeen bezala. Bueno, hori izango litzeke, goazen esatea, gure erronka nagusietako bat bigarren mailan, ez? Non atal teorikok aurretik ja aztertuta ditugun, eta bigarren maila horretan praktikotasunen sartzen gean. Baina, nik esango nuke, Goierri eskola dauken balio erantzietako bat, dala proiektuen garatzea. Zekatik esaten de balio erantzi bat, urtero gure ikasle taldea enpresa errealekin elkarlanean aritzen dalako. Proiektu bat aurrera eramanez. Bai, hor ikusi ditzazkezue adibide batzuk gaur egun arte zein enpresa motekin egin ditugun horrelako proiektuk. Bai, edo, inkluso bideon ikusi izan dezute, Kelesensa erakundearekin egindan elkarlan hori, ezta? Bueno, hau bai esango genuke dela, ikasleek aurrera eramaten duten proiektue, konkretuki bideragarritasun plan bat egin behar izaten dute, baina bideragarritasun plan hori edo behar hori dator enpresetatik, enpresa errealitatik. Bai? Orduan, enpresa horiek beraien beharra adierazten dute eta gure ikasleek taldeka egin behar izaten dute urte osoko proiektu bat behar horrei erantzune emanez. Eta, justu kurtsoa bukatzen danen, proiektu hauek lehiaketa baten parte hartzen dute eta lehiaketa hortan ikasleen proiektu baloratuta egoten dira eta hemen daukezue adierazpen bat aurreko urte baten gure ikasle talde batek egin zuenarena. Akutsi datu horik, ez? Goi mailako ziklo honetan indaun proiektu hoben irabazi dugu, proiektu hoben ansatie, eta pozik gure proiektu guztau balako. Aia herrin dago kooperatiba bat, daukela eroskiziti bat, eta ez dola inondo funtzionatzen da, eta indegu baliabide plan bat, eroskiziti horrentzako. Urte guztin zehar, gero baita izan die gora berak, batzutan ez genekigula nola aurrea segi, arazok izan ditugu, baina urte guztien zeharri nuen lanakin pozik, azkeneko. Lanak aurrea, ikusi dezuten bezala, hau Inakiren iritzin Aia herriko proiektuaren inguruko saria izan zen, eta talde bakoitzak enpresa ezberdin badauke eta garatzen duna da bideragarritasun plan bat. Aurtengoa, Kelesensako proiektua adibidez oso berezia izan da, ze hori bai gerturatu dela erabat errealidadera. Proiektu hortan, helburu ezana zen txirrindu bat egitea, eskolako ikasleek egindako txirrindu bat, horrekatik aipatzen zuten diseinoko, galdaragintzako eta administraziokok parte hartu zutela, eta administraziokoen lana konkretuko izan da, proiektu hori koordinatzea, bertan beharrezko materialak bilatzea, hornitzaileekin harremanak mantentzea, presupuestok garatzea, finantzak eta lortzea, eta abar, ez? Orduan, hau bai dela errealidaden sartzen dien ataletako bat. Eta hor, ezin ukatu dezakegu aspektu tekniko ez gain, zeharkako dien kompetentzia asko lantzen diela, ez gaur egun enpresek hainbeste baloratzen dituztenak, ezta?
Bueno, pixka bat, bi azalpen horiekin adierazi nahi nuen zer dan bigarren mailan, goazen esatean, administrazio eta finantzetako bigarren mailan egiten ditugunak, baino horretara iritsi ahal izateko lehenengo mailan, goazen esatea azalpen teoriko edo kontzeptu horien barneratzez gain, egiten duguna da bigarren maila horretara prestaketa bat. Bai? Beraz, lehenengo mailan ere erronkak lantzen ditugu, bertan ikusten duzuen bezala, konkretuki 3 erronka lantzen ditugu, 3 hileko bakoitzeko bat izango litzekeena, bai, eta saiatzen geana da erronka hauetako bakoitzen, zikloko konpetentzia edo gaitasun ezberdinek lantzeaz. Bai, normalen aurrenekoa motxagoa izaten da, eta gero ja urteen zehar saiatzen geana da erronka hauen luzapena zabaltzen, batez ere bigarren maila horretan kurtsoan zehar, kurtso erdie egon behar duten proiektu horietan prestatu ahal izateko. Hemen adibide bat jartzen dizuet, konkretuki bigarren erronkarena dana, eta bigarren erronka hontan egin behar izan zuten produktu bat atzerrin saldu, eta atzerrin saldu ahal izateko konkretuki egin beharra zeuketen anuntzio bat. Hoaitxe jartzen dizuet. Will you hold the line when every one of them is giving up and giving in? Tell me, in this house of mine, nothing ever comes without a consequence of cost. Tell me, will the stars align? Will heaven step in? Will it save us from our sin? Will it? 'Cause this house of mine stands strong. That's the price you pay. Leave behind your heart and cast away. Just another product of today. Rather be the hunter than the prey. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're a natural. I beat it hard as stone. Bueno, ikusi dezakezuen bezala, lantalde baten ondoren eta ogi eta kafearen ingurun egindako proiektu baten ondoren bukaeran, hau da adierazi nahi izan zigutena, ezta? Eta, bueno, ja pixka bat, zer egiten dugun eta nola egiten dugun honekin amaitu ahal izateko, aipatzea Goierri Eskola Administrazio eta Finantzak D eredun da, D eredu guztiz euskeraz izango litzekena, baino bere momentun irakasle taldek batez ere inguruko enpresek eskatzen dituztenagatik erabaki genduen trilingvismora jutea. Hor ikusten dezuten bezala, gure ikaslek gaitzea bai euskeraz, bai gazteleraz eta bai ingeleraz erantzun ahal izateko. Eta orduan, naiz eta D eredu baten egon, bai saiatzen geana da ikasgai ezberdinek 3 hizkuntzatan egiten, lehen aipatu dizueten simulazio hori ere 3 hizkuntzatan egiten, erronkak ere bai, eta azkenik proiektuk ere bai. Orduan, bueno, nire partetik, hau izango litzeke administrazio eta finantzaren ingurun esateko dauketena, baino hori bai, aurrikus dezaket zalantzak eduki ditzazkezuela, orduan, irikita gaude dituzuen edoze zalantza horiei irtenbidea emateko. Beraz, lasai asko txatetik egintzazue galdera eta bai nire lankide goi eta ni saiatuko gea erantzun ematen. Mila esker, lehen esan deten bezala, larunbat honetan gurekin pasatzeagatik. Espero azalpena garbi edukitzea eta etorkizun ikustea. Mila esker.